Zaintza. Zerke egiten zaitu gaizto aiztoa beti zorrotza garratzak zure hitzak. Mila eta hemezortziko greban batez ere, mugimendu feministak lortu zuela, zaintzen problematika mahaigaineratzea, bueno, alor oso ezberdinetan, instituzioetan, medioetan, jendartean, kuadriletan, lagunartean, eta hori izan zen benetako lorpenetako bat, bueno, urte luzeko borrokaren ondorioz lortutako zerbait, ez? Eta 2019ko greba benetako mugarri izan zen mugimendu feministak lortu zuelako Euskal Herriko ia emakume feminista oro aktibatzea eta mobilizatzea, bueno, guztioi afektatzen digun fera honetan edo problematika honetan. Egia da, zaintza krisiaz bagabiltzala denpora luzez hitz egiten, azken urteetan kapitalismoaren mugekin edo berregituratze horiekin bueltaka, baina pandemiarekin etorri dana da kolapso hori oso ikusgarri egin dela, ez? Zaintzen afera ze feminizatu dagoen biztarazi da, eta gai hori benetan lehenengo lerroan jarri da. Bera, zaintza krisi hori nola dago momentu hauetan, zaintza krisi hori momentu hauetan dago bere muturrean, ez? Egia da, jendartean bereziki nabaritu den afera bat izan dela, baina aldi berean zaintza langileen lan baldintzak ez dira duindu, euren borrokak kalean jarraitzen dute, bai hitzarmenak blokeatuta daude, eta oraindik ez dira benetako politika feminista realak hartu da emakume langile horien baldintzak hobetzeko. Beraz gaude borroka horren muturrean eta berriro aktibazio behar baten urgentziaz. Ez da zure errua. Guretzako momentu hauetan eta pandemian benetan agerian geratu den gauza izan da, zaintza sistema publiko komunitario bat behar dugula, zaintzaren ikuspegi osoa barne biltzen duena, beraz guretzako zaintza sistema hori komunitatean errotutako zerbait da, hau da ulertzen dugulako zaintzaren bete beharra guztiona dela, ardura hori hartu behar dela, eta zaintza guztiak ezin direla externalizatu. Momentu horretan komunitateak bere gain hartu beharko du beti ere, zaintzaren banaketa sexualari aurre eginez, ez? Eta bestalde batetik ulertzen dugu publikotik eta instituzioek bere gain hartu behar dituztela ardura batzuk, eta zaintza lan batzuk eremu publikoan eraman eta bertatik kudeatu eta lan baldintza benetan honekin aurrera eraman. Beste behin, zaintza jarriko da urtengo martxoan 18an erdigunean. Gehiago jakiteko, bisitatu berria.eus ataria.